besteak beste, Carlos Mazonen dimisioa daukagu hor, atzo, iragarri ebana, baina Espainiako gobernuari be, goidia dana eguneko erantzukizuna eskatuta izan zen. Ze hausnarketa egiten duzu atzoko bere dimisioaz? Bueno, oindala urte bete oker egon zen, eta atzo askoz be okerrago bere irterian, ez da? Biktimei isa hitzik be bota gabe, Espainiako gobernuaren aurka eintzun bere erantzunkizuna gainetik entzeko, ez da? Tamalgarria izan zen atzoko kapitulua, eta hemen garbi dakaguna da, Feijóo Alderdi Popularren aurrean egon eskero, presidente izan eskero, hemen irabazten dauen bakarra ultraeskuina da, ez da? Berak presidente izan zanatik, hemen irabazi dauen bakarra ultraeskuina izan da, eta hemendik aurrera tamalez holan izango da, ez da? Nik uste bakoitza politikan bere erantzunkizunari aurre egin behar zaiola, eta uste Carlos Mazonen jarrera politikatik kanpo egoteko modukoa da. Eta atzoko eguneko beste argazki izanguratsu bat, Álvaro García Ortiz, Euskal Fiskal buruaren da baita be, eta bere kontrako epaiketan ikusi genduan gainera. Jakina errubakotasun printzipioa hori errematu behar da, eta horren ganako errespetua behar dugu, baina kontra esankorra bada, ez da? Legaltasuna zaindu behar dauena epaitua izatea kasunetan, Bueno, bitxia da eta gure historian zehar ez dugu alakorik ikusi, baina hori Alderdi Popularraren eskutik etorri da, ez da? Beraiek ez dakate inungo eskrupulorik alako gauzakiteko, eta hemen garbi dauena da, froga kondino ez direla mahai gainean jarri. Hemen komunikabide guztiak Ayusoren bikotearen korrupzio gai hau mahai gainean jarri zuten komunikabide guztiak esan dabe fiskalaren eskutik etzela etorri filtrazio hori, eta hori demostratu egin behar da norbait epaitzeko, ez da? Nik uste dut fiskalak gauzak ondo dituala eta berak ez dakala inungo erantzunkizun gai hontan, hau montaje hutsa da, baina auskalo. Justiziari beti errespetuz behiratu behar zaio, eta espero dugu hemendik aurrera gauza argitzea, baina konfidantza osoa dakat fiskal orokorrak ez dabela gai hontan ezer txarrik egin. Núñez Feijóok esan dago, fiskal burua epaitzeak nahikoa esan beharko leukela Pedro Sánchez bere kargua izteko. Eta bixar euri egiten badau bai hori desente izango da Pedro Sánchez dimititzeko, ez da? Feijóo jauna oso desesperatuta dago, eta agerian dago, lehen esan dotana. Feijóo jaunak Alderdi Popularrari kalte egiten dio, dakan norabidea ez daka inungo zentzuri, bere norabidea ultraeskuinari besarkatzera doian norabidea da, eta geroz eta dependentzi gehiago dakate ultraeskuinarengan. Hor dakagu atzo Valentzian gertatu zena, isa desesperatuta eskatzen Voxeri babesa emoteko, eta beste autonomia erkidego batzuetan ere hori gertatuko da. Orduan, norantza joango dira Alderdi Popularrak dituen presidentziak, norantza eta zeren truke adostuko dute Voxekin ultraeskuinarekin. Uste egoera hori ere jasanezina dela, eta Alderdi Popularraren barne ere kezka izugarria dago honen inguruan, ze hau ez doia inora, baizik eta Voxi indar gehiago ematiari baino. Bertole gatoz honen bestez, horrein aste batzuk Aitor Estebanegaz harreman honik etzenunkala esan zen du, baina dagoeneko esan duzu atzo okerrezpanago harreman hori lehundu dela eta hobetu dela. Alkarriaz berbetan egozarie? Bueno, argitzi harren, hemen beti interpretazio ugari egoten dira. Nik ez neban esan inungo momentuan errelazio txarrik nekana Aitor Estebanik. Nik esan neban Andoni Ortuzarrekin, urtia pasata eta inbeste egon da, eta inbeste berbein da, eta inbeste negoziaketaren ondorioz, errelazio pertsonal zintxoa eta zuzena nekana, eta horri denboriakin be, Aitor Estebanekin lortzia nekala. Logikoki, denbora gitxi darama Aitor Esteban Eusko Alderdi Jeltzalearen buru moduan, eta lehenengo liskarrak ere sortu intzirala, eta gauza hauek elkarrizketaren bidez bideratzen direla, eta elkarrizketa gehiago egon behar zela. Hortik aurrera elkarrizketa gehiago eduki dugu, eta gauzak bideratu egin dira,
eta espero dut hemendik aurrera ere denboriakin, errelazio hori geroz eta hobiagoa izatia. Denboriagaz beraz. Bai, denboria eta elkarrizketa hori beti horrela zaintzen da. Eta koalizio gobernuan, zelakoa dira harremanak? Horre pare bat bider, ETT-az edo berba egin dozu, ez? Bai, errelazioa eta lan dinamika ona da instituzio guztietan, eta harreman ona daukagu. Logikoki, alderdi batek sinatuta daukagun itunetik kanpo urtetzen bada, edo itunean ez ditugun gauzak tratatzen baldin badira, eta gukorrekin ados ez baldin bagaude, legitimitate osoa daukagu, pentsatzen duguna, esateko eta kaleratzeko. Netako oso importantia da jendia jakitzea alderdi sozialistaren jarrera edo postura zein dan jakitia, ez da? Eta hori itunetik kanpo gelditzen diren gauzak edo itunetik kanpo joaten baldin badira, guk eskubide osoa daukagu pentsatzen duguna esateko. Hortik aurrera esatia daukagu baita be. Daukagun itunetik ez gera urtengo alderdi sozialistatik. Gu alderdi serioa gara eta zeo zer sinatu egin badegu horrekin leialak izango gara, bai sinatuta daukagun oraintxe bertan ditugun itunekin, eta baita ere etorkizunean sinatu leken itunekin. Beraz, gure jarrera beti hori izan da, leialtasuna, seriotasuna eta egonkortasuna ematia instituzio guztiei, eta bide hortatik alderdi sozialista ez da urtengo. Gai batzuetan urrundu zoazia, zatetareko migrazio kontuetan? Bakoitza bere jarrera eta bere diskurtsoa eukiko da, baina nik oso argi daukat, ona Euskadira etortzen diren, atxarritik etortzen diren gehiengo isa osoa, etorkizun hobe bat bilatzen etortzen direla eta lan egiteko asmoarekin etortzen direla. Hortik aurrera, legalidadetik kanpo egiten badute zeo zer, logikoki, epaitegien aurrean jarri beharko dira eta justizia egin beharko da, ez da? Baina nik uste estigmatizazioa ez dela biderik onena, batez be, gu Euskadin ere fenomeno hori bizi izan degulako, eta Euskaditik kanpo historian zehar ere joan izan behar garelako atxerrira, estatu batuetara, Argentinara edo beste leku batzuetara, adibidez, gerra zibilian, beste etorkizun bat bilatzera, eta orduan guk ere oin solidarioak izan behar gara. Justizia aipatu duzu, eta hor, entzuten gabiz aspaldion, buruzai jeltzale batzuen aldetik behintzat, delituak behin eta berri egiten dituenak, kartzelera joan behar dabela, eta kanporatzearen kontua batera da mai gainera, ez? Espainiako gobernuak hortan dago, ez da? Horren inguruan lanean dago, dakagun sistema eta dakagun legea moldatzeko eta aldatzeko. Gure errealitatea aldatzen ari da, aspalditik aldatzen ari da, eta errealitate horren aurrean ere legeak edatu eta moldatu egin behar dira, ez da? Eta hortan dago Espainiako gobernuak argi eta garbi dago, norbaitek zeo zer txarto egiten baldin badau, justizian aurrean jarri beharko dela, baina beti ez atxarri datozen pertsona guztiak zaku berberan sartuta. Gasteizko Aranako zentro bat dela eta, lehengo batean, horra gerraldian egozinien, EH Bildu eta Zumarrigaz batera, ez dakit hau ekitaldi puntuala izan da, edo aurrera begira zeo zer erakutsi lehikena? Ez, batzuek interpretazio hori egin dabe, baina hau gauza puntual bat izan da, ez da? Gai honen inguruan, bakoitza bere bide hartu dau, eta kasu hontan argi eta garbi esatia dakau batzuek ere, ez dakit, maltzurkeria puntu batekin Aranaren zentroaren inguruan gaixur dezente mai gainean jarri dute. Hau ez da makrozentro bat, esatia dakau behin eta berriro esango dugu. Hau, adibidez, gerratik ihes egiten duten pertsonei babesa emoteko eta hemen Euskadin jasotzeko zentru bada. Ez da makrozentro bat, ez da Espainiako gobernuak erabakitako makrozentro bat, baizik eta Europatik datorren direktiba bati aurre egiteko zentro bat. Nire galdera da, adibidez, Bixarretzi edo hurrengo hilabetean gazatik urtenten ari den pertsonei ezesko emango diegu hemen Euskadira etortzen badira, Gazatik, Ukrainiatik, Malitik edo edozein lekutik gerratik ihes
datozen pertsonei ezesko emango diegu, jarrera eman beharko diegu, eta hemen prestakuntza batzuk emango beharko diegu. Lehen esan doan moduan, Euskaditik gerra garaian urten zirenei moduan, Inglaterran, Frantzian, Mexikon eta inbeste lekutan, ez da. Bueno, nik nire arbasoi eman zioten jarrera emotia gustatuko litzaidake, ontxe bertan, hainbeste txarto pasatzen ari diren hainbeste pertsonei. Aurrekontuen garaian gagoz eta Jaurlaritzak bere proiektua aurkeztu dagoeneko. Zeintzuk dira aurrekontu honen puntu sendoak eta zeintzuk esanik ez gabeziak fokoa batez gai batzuetan ipini ezkero? Bueno, batzuek beti gehiago nahiko lukete aurrekontuan, ez da? Eta hori, zilegizkoa da, baina askotan ez da posible. Guk oindala hilabete batzuk esan genduan, momentu ekonomiko Euskadin eta Espainian batez ere, momentu ekonomiko oso ona zela, eta beraz aurrekontu espansiboak behar genituela, gai batzuei aurre egiteko. Adibidez, oso nuklearrak diren gai batzuei. Etxebizitza, osasuna, hezkuntza, segurtasuna, mugikortasuna, en fin, gauza horiek indartu egin behar zirela eta aurrekontu hauek hortan egon dira, ez da? Uste dut Euskal Gizarteak dituen arazoi edo erronkei aurre egiteko aurrekontua dira. Expansiboa da idira dainozu, atzo bertan EH Bildutik Pello Txandianeko esan eban ez dira expansiboa. Bueno, ze esango dute, ez da, bakoitzak oposizioan dagoenean ez du sekula esango aurrekontuan onak direnik, ez da, ikusteke da gau gero, zer nolako mendakina sartzen duten, ze askotan gauza batzuk esaten dute bere diskurtsoetan, eta gero mendakinak sartzerakoan errealitatea oso ezberdina. Nik uste erronka nagusiei aurre egiteko aurrekontuak direla, eta adibidez, etxebizitza gaian, igoera nabarmena uki dute aurrekontu hauek. Sakonduko dugu beharko da etxebizitzan erotxoago be, baina uste oso oposizioko alderdiren bat sartu leikela negoziazioetan? Bueno, gu beti eskuzabaltasunez jokatuko dugu, ez da, hori gure nortasunean dago, Euskal Sozialisten nortasunean, eta negoziatzeko prest beti. Baina gauza bat argi eta garbi eukita. Gehiengo osoa dakagu parlamentuan, ez dugu beste botuen beharrik, beraz ez dugu jokoetan sartuko. Hauxe da, seriotasunez egiten bada eta benetan batzuek negoziatu nahi badute kalkulo politikoa egin barik, horregongo gara. Jokuetan eta diskurtsoetan eta mareatzeko gure baldin badute, lehenengo momentuan hori apurtuko da eta gurera joango gara, ez dugu beraien botuak behar. Etxebizitzaren gaia eta duzu lehentxoago be, eta aurrekontu handitu egin dala esan duzu, egia da, herritarren kezka handietariko bat dela eta premia badago alde horretatik, ez? Bai, logikoa da, ez da, eta dakagun egoerari aurre egiteko, oindala hilabete batzuk sartu genduan Euskal Sozialistak eta Euskal Alderdi Jeltzaleak lege proposamen bat, departamentuaren eskutik, ley de medidas urgentes deitzen degun legea, espero dugu urtea amaitu baino leheno hori aprobatuta egotia, eta uste dut hori tramitazioen aldetik gauzak desentasko arinduko dutela, eta beste aldetik gure Eusko Jaurlaritza, gure departamentuak inbertsioa egiteko gaitasuna arintzeko moduan egongo garela. Uste dut salto kualitatibo oso importanti edukiko dugula horren aurretik, horren ondorioz, eta hemendik aurrera, espero dugu gai honi, erronka hain garrantzitsu honi erantzun askoz be zehatzagoak ematia, eta etxebizitza gehiago sortzeko gaitasun edukitea. Jakina, etxebizitza bila da bilenak eta epe laburrera nahiko dago konponbidea, baina honek epe luzeko konponbideak izango dira, ez? Bai, etxebizitza berriak egiteko, logikoki denboria uki behar dugu, baina gure apostua oindala urte batzuetatik ona, alokairuan kokatuta dago, eta uste etor ere,
gure politikak eraginkorrak dira, baina askoz be eraginkorrak izateko moduan egongo gara. Adibidez, apartamentu dotazionalen inguruan, batez be gaztiendako aukeria emoteko, uste dut hor gauzak dexente asko egiten ari direla, eta espero dugu hemendik epe ertain labur batetara bideratzeko moduan egongo garela. Justizia kontu epatu dugu zurentxago, eta egia da, aurrekontuetan segurtasunean be fokoa ipini dela, ezta? Eta bada herritarren kezketariko bat hori be, eta azken datuen arabera gainera, mota guztietako delituek gora egin dabe gainera. Zer egin leiteke gizarte seguruago baterako? Geroz eta delitu ezberdinagoak ditugu, ez da, lehen askoz be kokatuta zeuazen, baina oin frenteak askoz be zabalauak dira, teknologi arloan, delituak ere asko handitu indira eta horretarako efektiboa behar dira. Guk autonomi erkidegoko hauteskunde baino, kanpainan baino aurrerago ere, eskatu genduan ertzaintzak geroz eta medio gehiago eukitea. Medio gehiago, medio pertsonal eta medio material gehiago eukitea, ezta? Uste dut oso importantia dela ertzainak 8.000 jente baino gehiago eukitea. Helburu hori lortu egin behar dugu eta batez ere diversifikazioa, ezta? Diversifikazioa sortzen diren delitu berriei aurre egiteko. Ertzaintza aipatu duzunez, asteon bertan, asteburuan berrezpanago, lego horretan agertu dira ertzainen kontrako pintadak, eta ertzainekin liskarrak aspaldion egon dira, eta zalantzan bepini da ertzainen jokabidea be, Gasteiz, urrian 12ko ekitaldian, eta badago horrelazo bat? Argi dauena batzuek badirudi elkar bizikidetzaren aurkako kanpaina baten murgilduta dauzela, ezta? Eta uste dut hori oso kezkagarria dela, ezta? Pintadak, mehatxuak, ertzainaren kontrako diskurtsoa uste dut beste garaikoak badirudiela, uste dut garai horiek gaindituta dagozela, edo egon beharko litzateke behintzat. Eta nahi kezka emoten hau. Pasatako hilean 12an sortu zana oso kezkagarri xabe izan zen, ezta? Zuk antifasista moduan agertzen zera eta gero fasisten moduan egiten dozu. Hauze da, violentzia eskutan hartuta eta violentziarekin aurrera egin da. Violentzia fasisten eskutik beti etortzen da eta violentzia gure gizartean ez da kalekurik. Ez da kalekurik eta gaitzestia dakagu halako jarrerak. Uste, desente asko jasan egin genduela hainbeste hamarkadetan eta orain violentzia ez da kalekurik Euskadin. Agintaldi honetan, legealdi honetan, olako gai arantzatxu bi edo egongo dira legebiltzarrean, eta horretariko bat da, estatusgarriaren inguruko eztabaidea, ez da? Euskadiko Alderdi Sozialistea noraino bidea egiteko asmoz dabil? Beti esan dugu prest gauzela berbaiteko eta ia da berbaiten ari gara, EAJ, Bildu eta Euskal Sozialisten artean, ez da? Bi gauza oso garbi dakagu Euskal Sozialistok. Alde batetik, erreforma hori legalidadearen barne, konstituzioaren barne egon behar dela, historian zehar egon diren frakaso porrotak berriro ere ez lortzeko, ezta? Hau, bide honetik eruan behar badugu, logikoki legalidadearen barne egon behar da. Eta beste aldetik zertarako izan behar da estatutu hau, argi eta garbi da gau, hor atean dakagu ultraeskuinaren mehatxua eta logikoki 46 urtetan lortu ditugun eskubide sozial guztiak blindatu egin behar ditugu, hor estatutu berri hortan sartu egin behar ditugu, hori bermatuta egoteko eta Euskadiren etorkizunean gure eskubide sozialak eta gure elkar bizikidetza, gure pluraltasuna eta dibertsitatea bermatuta egoteko. Eskuan, repatu duzu behin baino gehiagotan gainera, eta kezkea badago, eta berton Euskal Autonomia Erkidegoan be, inkesten arabera bentzak, gorakabia izango etzateke, eta kezkatzeko behar da, gazteen artean zabaldu izana, Bai, kezkatzekoa da, ezta? Beti esan dugu hemen Euskadin oasi baten moduan bizi izan garela, baina ultraeskuina ere sartzen nahi da. Parlamentuan bertan representante bat badakate. Eta inkesten arabera, goraka da, ez da izugarria izango, baina gorakada izango da, eta horrek kezka eraiten gaitu.
Gaztien gaian, badirudi hor polarizazio bat ere badagoela, guk Alderdi Sozialistan ere somatzen degulako geroz eta jende gazte gehiago bozkatzen gaituela, baina izugarria da sare sozialetik ultraeskuinak sartzen dituen mezuak eta inbeste gaztek hori erostia, ezta? Mezu horiek erostia, bereganatzia eta gero kaleratzia, ezta? Oso kezkagarria da halako diskurtsoak eta horrek dakartzan eragina. Uste demokrazia sendotzeko, lortzeko eta urteetan hobetzeko egin dugu lana, ez dut esango arriskuan daunik, baina bai demokrazia salbatu eta sendotu egin behar dugula ultraeskuinari aurre egiteko. Eta egintaldian, zer esan emango da beste gai bat, funtzio publikoan, euskara askariak hori izango da, EH Bilduk eta EAJak proposamenak aurkeztu dituen legebiltzarrean. Uste duzu, ez dakit, gizarteak eta euskaldunagoa izan da, eta euskaldunen hizkuntza eskubideak babesteko oinarri hori zabaldu beharra dagoela? Lehenik eta behin, pare bat gauza esatia dakau, batzuek eztabaida kokatu egin dabe euskararen inguruan, eta hemen euskararen inguruan ez dago inungo eztabaidarik, baizik eta funtzio publikoan egiten diren eskakizunei buruz. Euskal Sozialistak beti euskararen alde egon gara, eta esatia dakagu gainera, euskararen alde emon diren aurrera pausu guztietan Euskal Sozialistok egon garela, beste alderdi batzuek hori ezin leike ezin dute esan, eta guk esatia dakagu guk beti hor egon gara euskararen alde. Hortik aurrera, gizartearen parte baten lan eskubideak ere bermatu egin behar ditugula, eta hemen batzuek badirudi administrazio publikoa bere neurrira eitia nahi dutela, eta hor esatia dakagu pilo bat jende dakagula bere postua konsolidatzeko moduan, eta lege hori termino horietan aldatzen badira, bere lan eskubideak kaltetutak egongo direla. Nik espero dut azkenian dakagun, eta orain dela urte terdi lortu genduan adostasunaren arabera, orain berriro ere EAJarekin adostasun batetara ailegatzea. Guretako importantia da berriro ere EAJak itunean ditugun gauzetara bueltatzea eta EH Bildugaz ez kontagiatzea. Guretako oso importantia da lortu genduan akordioa, dekretuaren inguruan lortu genduan akordioa eta sinatuta dakagun itun gobernuan itun gobernura bueltatzea eta gauzak bideratzea. Hori elkarrizketaren bidez lortzen da, gu prest gaude adostasun hori lortzera joateko, eta horretan ibiliko gara, baina Alderdi Sozialista beti sinatutakoari leiale izango da, beraz, orain dela urte terdi lortu genduan itxunari, zorrotz joango era hori gure posizioa defendatzeko. Kontueza, eskerrik asko nazio etorteagaitik, gaur egun luzea izango duzu, ez? Bai, betiko moduan hori gure egunerokoa da. Eskerrik asko eta horrengo arte. Zuei, egunon.